Aitaren eta semearen eta Espiritu Santu izenean. Jauna zuekin. Ongi etorri denoi hemen gaude Patxiren azken agurrean. Eta nahi dugu lehendabizi bere familia konpaintu lagundu bere minean ez zaudete bakarrik. Herri bat gara. Eta norbait hiltzen denean gugan ere zerbait hiltzen da. Eta bigarrena, sinisten dugulakoz, otoiz egiteko gaude. Gogoan dituela Jainkoak, Patxiren bizitzan, zer izan den, egiazkorik, ederrik, goresgarririk, eta onar dezala bere onduan. Lehendabizi aitor dezagun pekatorio garela. Erruki jauna, Erruki jauna, Erruki dakigula Jainko uzi saltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizara. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, zure beti errukitzea eta barkatzea dagokizu. Gaur mundu ontatik zugana deitu duzun Patxi, zure zerbitzaren zat, otoiz egiten dizugu. Zugan itxaron eta sinistu duen ezkero, eramazu zure txera eta maiozu betiko zoriona. Jesukristoren bitartez. Amen. Eseri posible baduzue, eta entzuren dugu Jangoikoaren hitza. Joben liburutik. Jobek honela esan zuen. Ai, idatziak balira nere hitzak. Ai, liburu batean jarria baleude. Burdinezko ez zenez berunean, eta betirako ezarriak harrian. Nik badakit nire salbatzailea bizi dela, eta azkenean zutituko dela lurraren gainean. Nire larrua galdu ondoren, haragirik gabe ikusiko dut Jainkoa. Nire honek ikusiko dut, eta ez bestek. Jaunak esana. Jauna dut hartzai, enaiz ezeren, beharretan, larren guritan, arnauetzan. Atxedenezko urbizitzara manarama, ta birbizten dit nere anima. Jauna dut hartzai, enaiz ezeren, beharrean, larrek guritan, arnauetzan. Zerain zutik, jauna zuekin, eta zure espirituarekin, Jesukriston evangelioa.
San Juanen liburutik aintzat zuri jauna. Aldi hartan, Joseko nela zan zion Nikodemori. Hain maite izan bai du, jangoikoak mundua, bere seme bakarra eman dio, ari sinisten dionik inor galez dadin, baizik betiko bizia izan dezan. Jangoikoak ez bai du bere semea mundua galtzera bidali, baizikaren bitartez mundua salba dadin. Ari sinisten dionak ez du auzirik izango, sinisten zionen zat berriz erabakia dago auzia. Jangoikoaren seme bakarren izenean sinistu ez duelakoz. Jaunak esanak Posil behutzu eseri, gaur doluan eta itxaropenean elkartuta gaude Patxi agurtzeko eta Elizak eskaintzen digun jangoikoaren hitza atzokoa. Atzo ospatu genuen hirutasun santua. Horregatik egin genuen han mendaurrere. Dino hemen ergan romeria bat hirutasunari. Eta pentsatzen aldugu, hirutasuna, misterio hutsa da, eta ez du axolarik gure bizitzarekin. Berdin da sinistea jangoiko bakarra batean edo 3 pertsona edo 10 pertsona. Baina ez. Hirutasunaren misterioak erakusten digu jangoikoa ez dela bakardadea. Baizik maitasunezko komunio perfektua. Eta jangoikoak maitasuna delakoz, gu ere maitasunerako egin gaitu. Ez ginen bakarrik bizeko eginak. Gu komuniorako sortuak gara. Jainkorekin komunian bizitzeko eta ere besteekin komunian bizitzeko. Azkenean, zein da gure bizitzaren zentzua? Maitasuna jasotzea eta maitasuna ematea. Eta hori da hirutasuna. Hirutasuna da aitak maitatzen du semea, semeak maitatzen du aita, maitasunaren elkartasuna. Gu ulertzen alduguna jangoikoa da familia bat bezala, talde bat bezala, eta gu sortuak gara maitasunerako, eta azken momentuan maitasun osora, hirutasunera joanen gara. Hori da gure itxaropena. Hemen lurrean maitatzen dugu betirako. Aita on bati, aitona on bati maitatzen dugu betirako. Jangoikoak gauza berbera. Eta jangoikoak maitatzen gaitu eta alguzti duna da. Eta horregatik gure bizitza ez du bukatuko. Baizik betiko maitasunean, betiko komunioan sartuko da. Al final estamos hechos para el amor y iremos al amor perfecto. Hechos para la comunión. Komunión. Gure artean komunioa eta Jesusekin komunioa, jaunartzea. Gu komulgatzen gara, hemen mezan, gero komunioa eraikitzeko. Gero elkarte batuta bat eraikitzeko. Eta hori da gure itxaropena. Gaur beraz, gure anaia jangoikoaren hirutasunaren eskuetan uzten dugu, eskerrak ematen dizkiogu jaunari bere bitzagatik,
beraren bidez jaso dugun guztiagatik, eta otoiz egiten dugu. Jangoikoak komunio osoak beretxean ardezan. Eta gu ere, bidean aurrera goazenok, ez ezaguna aztu gure bokaziorik sakonena jangoikoaren komuniako da. Biza hontan komunioa eraikiz eta eukaristian bidez Kristorekin elkartuz. Egunen batean guk ere, hirutasun santuaren maitasun betean parte hartuko dugu. Eta orain zutik luzatuko dugu gure otoitza abesti honekin. Artzazu jauna irauzeruan, betiko bizi lekuan. Eskadezagun ikiaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, arenarekin alkartuz. Hartuzu jauna, irauzeruan, betiko bizi lekuan. Kristorena zen aitak deitua, arekin bizi tailtzera, aitak eraman dezala orain, Kristorekin berpiztea. Hartuzu jauna, irauzeruan, betiko bizi lekuan. Jainko jauna, gaur mundu hontatik zugana dituzun patxi, zure zerbizaren zat otoiz egiten dizugu. Zugan itxaronta sinistudun ezkero eramazu betiko bizara. Jesukristoren bitartez. Amen. Eta eseri, eta bez dezagu jogun Mariari. Ama maite ari nina, Zenideok egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko guztizona, patxi, zure zerbizaren samenako eskaintzen dizugu opari hau, eta ospez eskatzen, zure semea salbazaile aitortu duenak, epai errukitsu aurki dezala. Jesukristoren bitartez. Amen. Hauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotza hauna datzagu eskerra jangoiko gure jaunare eukida bai eta zuzen, non naita beti, zuri eskerrak ematea, jaunaita guzti santu jangoiko alguztiun betireko horri. Zu aita, zure seme bakarrarekin eta Espiritu Santuarekin jainko bakarra zara, jaun bakarra, ez pertsona bakarra, baizik izate batean 3 pertsona. Eta zuk erakutsirik, zure aintza sinistu dugune bera, ezeren laderik gabe, aitortzen dugu bai zure semeaz, bai Espiritu Santuaz. Honela, egiazko eta betiko jangoiko aitortzen zaitugula, aldi berean 3 pertsona gurtzen ditugu. 3ak izate berekoak eta handitasun berdina dutenak. Zu zaituzte goresten engeru eta goien geru, baita zeruko talde guztiek ere. Beti eta beti bihotz batez kantari.
Kanta dezagun gaiteguetik, zeruko kanta ederrena. Santua, santua zera, agoiko gure hononena. Zerutan gura moresten dute, moresten zure ahalmena. Osana zurik zeruko nietan, Osana da orapena, beren gatua orain eta beti, uregana datorrena. Osana zuri zeruko nietan, Osana da orapena, beren gatua orain eta beti, uregana datorrena. Santu zera, bai jauna, santutasun guztien iturri, santu egizkizu badau gitardoek zure espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogi hartuta eskerrak emanez zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Afalondoan, berdin, kalifa harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta dan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Ideak izu zera jauna, zure rizentorri gake, hau Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura goratuz, biziaren ogia eta sainkaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak arte ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaizala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Murita Santorekin, Florentzio gure gozdenarekin, eta Eliz gizon guztekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean, joan diren gure zeniriak, Patxi, gogaratzen du ere bai, Manoli, Lazaro, eta familitako hildako guztiak. Harritzazudanak zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigo arren guzio betiko bizitza eritzi ezagun, Angoikoaren Ama Maria Doakoarekinaren senar, Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, San Lorenzo barrokiontako zaindariarekin, San Miguelekin eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri gaitan, angoikoan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batera, Ozetan antza guztira, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzak agindu erakutsiari jarraituz,
itxaropenez kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan berriz gure izena, etorri zure reinua, berri zure naia, zeruan bezala gurean ere mai guzula, egunotako ogira, barkatu gure zola, guk ere gure zolunei, barkatzen direko ez zero, eta itzazkutzen aldira egoatzen, baina atera gaizaztu, atera gaizazu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure herrukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionen itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zalea Jesu, berreta, zurea gozre, Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostuluei, pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zure Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin, Ta zure espirituarekin. emaio zure pakea elkarri. Pakea zure. Hangoikoaren bildotxa, zuken zer dezu, mundoko pekakua, erokitara. Hangoikoaren bildotxa, zuken zer dezu, mundoko pekakua, Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak. Jauna. Ni ez naiz inor zure esean sartzeko, ezazuiz bat eta sendatu.
Atxuna Patxi maitea. Zaila izan da, hitzetan jartzea guretzat zer izan zaren. Zaila da, bizi izan zaren artean, eman diguzun guztia hitz gutxitan laburtzea. Hala ere, tristuraren erdian bada, gure bihotza apur gozatzen duen pentsamendu bat amainirekin berriz elkartuko zarela. Azken urteetan ere, falta sakon sentitu duzu. Eta orain gu, izango gara zure hutsunea sentituko dugunak. Udaben jaioa, Oderitzera, Goikoetxea, Baserrira, joan ziren Morroi bertan. Eta Manoli ezagutu zenuen. Bera, alargun geratu ostean, elkarrekin ezkondu zineten, eta familia osoa aurrera ateratzea erabaki zenuten. 9 ume ezi zenituzten elkarrekin. Edozeinek ez lioke halako erronkari eutxiko. Zeinen gizon zoragarri eta eskuzabala izan zaren. Erakusten du horrek. Gizon oso maitatua izan zara, isila, umila, goxoa. Inorekin sekula sartzen ez zena. Bere traktore, behor eta zaldiekin zoriontsu izan den gizona. Sega edo lantresnaren bat beti eskutan. Txapela eta atorra beti soinean. Bai lanerako, bai forfiesta txurian elizara joateko ere. Zenbatetan egin zenion otoi San Migueli. Gizon fededun eta zintzoa. Hainbat oztopori egin behar izan diozu aurre bizitzan zehar. Abizenari hor eginez arroka baino gogorragoa izan zara. Eta orain, 80 urtez zure maitasunaz gozatzeko sortea izan ondoren, agur edo laster arte esateko unea heldu zaigu. Zure xamurtasun eta onberatasuna izan dadila lurrean geratzen garenontzat eredu. Bizi zinen artean erakutsi zenigun guztia, eta zurekin partekatukatako momentuak ez ditugu sekula ahaztuko. Lurra harin bekizu Atxuna, maite zaitugu. Eskerrik asko, une gogorra hauetan, zeuen laguntasuna eskaini diguzuen guztiei. Mila esker Leo, Atxuna horren ongi zaintziagatik. Muchas gracias Leo por cuidar también de la Atxuna Patxi. Orain bertso batzuk entzungo ditugu. Gure Atxuna kutxuna, langile fin euskalduna, Paskualiaren oihartzuna, zure behorren zalduna, Oderitzera lanera etorri, aurkituaz maitasuna. Txapela beti buruan jantzita, banatua zontasuna. Segalaria erakutsiaz
mozten belar zein asuna, bihotza minduta iritsi eginda, agur errateko eguna. Zure bidea segiko du, maite zaitu atxuna, maite zaitu atxuna. Kaixo atxuna, gaur zure gorputzak ezagutuko du hilerria, hoderitzen hainbeste bizi eta maitatu duzun herria. Zenbat landu duzun zure gerria, segan belarra mozten, behorrekin edo jana ematen txerria. Gurekin beti izango da, zurekin bizitako irria. Buruz eta gorputzez izan zara azkarra eta gugan dago zure barnean izandako indarra. Ikusten zen, iristen ari zela ilunabarra, baina azken berbilobak ezagutzeko parada izan duzu, ahetz, lier, ilargi eta june, eta hori ez da txarra, zeruan orain dugu berria izarra. Bizitzako garrantzitsuena, bizitzaren momentua, eta garrantzitsuagoa momentua ez ahaztua. Beti luzatu diguzu eskua, zurekin zenbat une, izan dugu elkartua, familia osoak asko izan zaitu maitatua. Zure oroitzapena, ze polita, zure etxeko atea inoiz ez da egon itxita, sutondoa piztuta, sagar egosiak eta babarrunak jarrita, badirudi orain horlaxe zaitu dala ikusita, baina iritsi da momentua ikusteko Manolita. Egin dezagun azken otoitza. Jainko jauna, zure semea bere gorpuz santuaren sakramentu utzi digu bideko janari. Egizu patxi, gure anaian janeiroen bidez, Kristoren betiriko maire iritsi dadila. Jesukristoren bitartez. Amen. Eta egin dezagun azken otoitza abestuz Mariari. Agur Jesusena, Virginia Maria, agur izan, Virginia Maria, agur zerueguzukin, ozira zetea, Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedeinka zaizatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santua. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko jauna, Dios, Dios,